Gaur dira hogei urte Joanes Somarreba gaurreneko turra irabazi zuela, herri honek izan duen emakume ziklistarik handienak. Alfalun taldearekin lortu zuen. Edita Putinskaiterekin irabazera joan ondoren turmaleteko etapan Joanek maiotoria jantzi eta ez zuen gehiago erantzi. Joanes Somarreba hogeita zortzi urte zituen eta horiaren gozoa aprobatu horretik giroko arrosarena bitan ere ezagutu izan zuen. Frantziako arrakastaren ondoren palmaresak gizentzen jarraitu zuen mundu mailako perotoian itzala hundia zuen. Gerora turrean garaipenak eta podiumeko postuak ateatu zituen, baita italiako giroan ere. Euskal Herriak izan duen emakume ziklistarik distiratxuenak munduko txapelketetan ere eman zuen zer iru lortu zituen. Hoietako bat urrezkoa bimieta ko errojupekoan irabazia. Gaurko egunez gehitu zion bere palmares ikusgarriari, arribitxitako bat joan esomarribak herri honetako kirolari gazteek eredutzat behar luketen emakumeak.